eneko dala persona bat sendoa. Bere maitasuna benetazkoa dela, fidagarria dela, elkarlanean jarduteko konfiantza ematen duela. Eta dala, Donostiak daukan alkatea, Donostiak merezi duen alkatea, eta Donostiak izango duen alkatea. Bestelako Donostia bat nahi gendula, esan gendun, orain da urte, eta talde horrek egindako danari esker, nik uste gaur bestelako Donostia batean gaude da. Beraz, bihotz-bihotzez danoi zuen ekarpenagatik eskerrik asko. Trabajo, seriedad, responsabilidad y confianza. Y quien ofrece todos esos ingredientes hoy es el Partido Nacionalista Vasco. Zarataren aurrean, liskarraren aurrean, Euskadi eta Donostia ezberdinak dira. Eta ezberdin izaten jarraituko dute. Eta hori Eusko Alderdi Jeltzadeari esker izango da zalantzarik gabe. Apirilaren 28an eta maiatzaren 26an ere bai. Gaur hemen, aurkezten dugun gizon emakume talde bikain hau prest dago horretarako. Prest dago Donostia hobea eraikitzen jarraitzeko. Eta bide horretan guztiak, hemen zaudeten guztiak zerate beharrezko ere. Ekin diezaiogun gogoz lanari, guztiok batera, Donostian, batera, bagera dako. Gora Donostia!